bakoitzaren izena, nola da? Jakituko zuek, laguntza berrolina ez eskartzeko logikea. Nik izena den Tibon. Bai. Niña Eduardo Mes. Gaitzo denoi. Lehenik eta behin gure burua aurkeztuko dugu. Urretsuko aspazetik gatoz, eta zuengana zuzentzen gara egiten dugun lana orkestera. Saskigintzan lan egiten dugu, zumezkoetan eta saskitzoak elaborat. Eta beraz gure lana hori izango denez, dudarik izan ezkero galdetu jesaigu zuen esedez. Laguntzeko prest gatoz eta. Mikel, ze material ekartzen du? Giak dian basean? Basean? Hau da, saskaren oinarria edo basea. Saski txiki bakarrik egiten, Mikel? Handike ba. Se coge una guía. Primeramente se pasa por fuera. Primero por fuera y luego se apoya dentro. Está tapado. Sí. Vale. Horrez baldin badau, desenroia egingo dugu eta hasiko dugu egiten. Bai, zaien? Bai. Eta zer moduz moldatu zate Mirianekin, Angelekin, Juanjorekin, ondo? Hasieran igual pixkat, ez da? Ez ezaguna eta... Urdurik pixkat igual. Urdurik edo ez? Normala izango zen, Ezagutu arte, claro. Gauza berrietan beti kostatzen zaigu pixkat. Normala, noi. Hoi da, noi?
broma. Jaitsi zaitez palkutik momentutxo batez, hartu lekuan elakunen artean. Begira iguzu denoi zuzen begitara, azalpen ugari zordizkiguzutan. Esaiguzu hizkuntza hau ez dela geurea, herri faltsu bat izan dugula maite, geure arteko besarkada eta malkoak, leku kanpo sentitzen dituzun horrek. Begitara begira, begitara begira, leku kanpo gaudela esaiguzu. Begitara begira, begitara begira, leku kanpo gaudela esaiguzu. Zeure palkukidek entzun ez dezaten, izkurtu eta saidatu belarrita, bizirik dela talduzun ikusten, neurea eta neure lagunen herria. Zoritxarrez badakit galderen kantu hau, entzungo duen azkena zeuzarela, berzamestuko dut kalean topatu, eta honako hau jukatuko dizudala. Begitara begira, begitara begira, leku kanpo gaudela esaiguzu. Begitara begira, begitara begira, leku kanpo gaudela esaiguzu. Lorera, loretik bihotera, legetatik urrun malkotatik gertu, zaidak lagun, eskutik heldu eta begitara, herri antutik jarraikuko diatola. Begitara begira, begitara begira, leku kanpo gaudela esaiguzu. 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 Begitara begira. Jaitsi zaitez palkutik momentutxo batez, hartu lekuan elakunen artean. Begira iguzu denoi zuzen begitara, azalpen ugari zordizkiguzutan. Esaiguzu hizkuntza hau ez dela geurea, herri faltsu bat izan dugula maite, geure arteko besarkada eta malkoak, leku kanpo sentitzen